Gaur Dublinen gaude eta Mary Lou McDonaldekin bildu gara, Sinn Féineko presidentearekin eta Irlandako Errepublikako urrengo hauteskundetan lehen ministroa izateko hautagaia denarekin. Aste honetan Sinn Féinek 2030 iragarri du data bezala edo referentzia temporal bezala Irlandaren batasuna erabakiko duen erreferenduma egin ahal izateko. Irlandak erabakiko du eta erabakiko du Sinn Féinek bertako gobernuak edo instituzio nagusia gobernatuko dituenean. Hala da ja Irlandaren iparraldean eta seguru gaude hala izango dela baita ere hegoaldean urrengo hauteskundeen ondoren. Datozen urteak ere izan behar dira momentua hiru herrialdetan Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan estatus politikoaren eztabaida azkartu dadin. Behar dugu estatus politiko bat nazio bezala onartuko gaituena, gure erabakitzeko eskubidea aitortuko duena eta erramienta edo tresna juridiko politiko aski emango dizkiguna 21. mendeko politika publikoak egin ahal izateko, jendearen mesedetara izango diren edo mesederako izango diren politika publikoak egin ahal izateko.